pero todo es necesario. Que se oiga en toda Palestina el clamor del pueblo de Altsasu. ¡Alto al genocidio! ¡Palestina forra! Por los que sufrieron, han sufrido y sufren los horrores de la guerra y el fascismo. Va por ellos, siempre en nuestra memoria. Atzoko eta gaurko memoria presente egon dadin, gure eskuak, haien eskuak izango dira. Eta Altsasuko jaiak ongi pasatzera. Gora Palestina! ¡Gora Altsasu! ¡Hola, Altsasu! Gora Altsasuko jaiak! Eguerdion ikusentzuleok barkatu arazo teknikoak izan ditugu zuzenekoaren gauzak hasi dira. Altsasuko festak memoria eta Palestinaren aldeko mezuarekin. Josu Imazek, Amaia Urquijok eta Dina Karratek Altsasu memoria eta Jala Nafarroa Palestinarekin taldeko kideek bota dute txupinazoa esan bezala 5 eguneko festari hasiera emanez. Eta orain dagoeneko txarangak eta peinak badoaz kale jiran, Altsasuko festa hasiera honetan, eguraldiak iragundu naiz eta aurreikuspenak oso txarrak izan, egia esan txupinazoaren momentua eta dirudienez arratsaldera arte. Eta zergatik ez festa guztiak euririk egin gabe ea irauten duen. Txupinazoaren aurretik, 2024ko kintaren lehenengo topaketa izan da, 11-etakoak izan dira, izan ere egun luzea izanen da, eta esan bezala, txupinairoak, Altsasu memoria eta Jala Nafarroa Palestinaren taldeko kideak izan dira, beraiek memoria eta Palestinaren aldeko mezuekin hasiera eman diote Altsasuko festei. EH Bildu den eskaera izan zen, memoria duintasuna borroka eta antifascismoa izpide hartuta. Eta Altsasuko peinak badoaz, kalez kale, badoaz, kale jiran Altsasuko festa hauen hasieran. Altsasuko peina... Bai.
hasi dira Altsasuko festak eta protagonistetako batekin gaude. Josu Imaz, Altsasu Memoria taldeko kidea eta Altsasu 1926 liburuaren egiletako bat. Eguerdion, Josu, zer moduz? Eguerdion, pues nada, hemen pozik, ya jaiak hasi dira, osea que ya, bueno, oso pozik, bai, orain disfrutatzera. Zuen mezua memoriaren aldeko mezu bat izan da eta Palestinaren aldeko mezu bat. Nola hartu zenuten txupinazoaren botatzearen eskaera hori? Bai, hombre, lehenengo eta behin, ore bat da, gure txupinazo botatzea. Eta, bueno, azken finean hori da memoria txupinazo, ez? Osea, txoko memoria eta gaurko triste esanez, pues gaurko memoria ere. Entonces, Altsasu Memoria eta Palestina, partekatu dugu hori hau, eta, bueno, oso pozik gaude bai. Orain, zuek historia lantzen duzuela, memoria berreskuratzen duzuela, zuek Altsasuko historia zarete gaurtik ere, ez? Ba, bai. Jode, azkenean hori protagonista izatea hori zaila eta, bueno, guretzat hori eta, bueno, reflexionatu guztien izenean hemen gaude eta, bai, kertzeko modukoa, bai. Eta orai festak nola pasako dituzu ez? Zer egingo duzu, zer duzu pentsatuta gaurko eta hurrengo egunetan? Bueno, hombre, pues gaur ya libre nago, jubilatua, osea que, nada, biedo irugun, bai, egongo naiz hemen Altsasun ondo pasatzen, a ber. Eskerrik asko eta ongi pasa. Zuei. Esan bezala, Josu Imaz Altsasu Memoria taldeko kidea eta txupinazoa botak duen pertsonetako batek. Altsasuko festetan gaude, Altsasuko udaletxean, txupinazoa bota berri, Altsasuko festak hasi berri, eta Javier Oio, Altsasuko alkatearekin gaude txupinazoan esperientzia duen alkatea badela. Eguerdion, Javier? Kaixo, eguerdion. Zer moduz nola hartzen da, ez dakitzen bat garren txupinazoa den hau? A ber, 9. urtea da, eta karo, bi urtetan ez den festarik egon, orduan izango dira, 7. festak izango dira, uste dut, ja. 7. festak, pandemiako bi hoieken duta, oraindik urduri jartzen zara txupinazoaren aurrean? Bai, pixka bat, bai. A ber, lehen da bizik urtean oso urduri nengoen, eta, bueno, gero ja urtekin ja hori pixka baina kontrolatzen da, baina bai, pixka bat, bai, eske urduri egon barzara, eske normala da, urduri egotea, guztia ondo jatea, eta, bueno, ja lehen da biziko ekitaldi hau pasata, bueno, ea guztia ondo jaten den, batez ere guraldia lagun dugun, ikusiko dugu, egunen batean agian, bueno, guraldia txarra izango dugu, baina, bueno, plan B baitare badaukagu gauzak egiteko, eta, bueno, ikusiko dugu. Azkenengo urtetan garrantzia handia eman diozue eskaintza musikalari gehien bat, egia da egitarau oso anitza eta oparoa dela, baina eskaintza musikalari garrantzia handia eman diozue. Aurten, zein da zuen karta edo nor konbidatu duzu Altsasuko feste? Azkeneko urtetan bai eskaintza musikala, bueno, agian nagusi izan da Altsasuko udaletxearen programan, bai festetan eta baitare festen aurreko asteetan baitare, pasain urtetan baitare izan ditugu, batez ere hori, orain hain modan dauden tributo kontzertuak baitare, aurten baitare izan dugu, eta bueno, aurteko festetan kontzerturen bat azpimarratu behar baldin badugu, argita garbi Doktor Deseoren kontzertua izango da, ostiralan gauean izango dena. Eta baita ere rock and roll gaua izanen da, Los Zopilote Txirri hauz, eta ez dakite alkate bezala zer egingo duzu, eta Altsasuar bezala zer egingo duzu. Banatzen da, banatzea lortzen da?
Egunean zehar ekitaldiak, normalean, egunean zehar ekitaldiak, kirol ekitaldiak, gero baita ere ekitaldi instituzionalak baita ere, egun guztietan. Eta gero ja arratsaldean eta gero baita ere gustatzen zait gauean ateratzea, azkenan 33 urte dauzkat. Orduan ez da oso erraza izaten uztartzea, gauen ateratzea, eta horrengo gunean goizean ekitaldiak izatea, baina ahalegintzen gara, eta omenka guztitan ez, baina gustatzen zait ateratzea baita ere lagunekin, beti noski kontrolatzen, hori argita garbi, beti kontrolatzen, baina ahalegintzen naiz, eta azkenek urtean egin dudan bezala, hori egingo dut, lagunak, familia, eta baita ere noski udaletxaren ekitaldiak. Eskerrik asko, Javier, eta ongi pasa. Eskerrik asko zuei. Listo. Javier Oiorekin izan gara, eta oraintxe bertan Altsasuko udaletxearen aurrean, gaitak entzuten ari dira, horrek esan nahi du erraldoiak hasiko direla dantzan orain. Vale. Jokin, barkatu festarekin. Berriz ere, erraldoiak dantzan ari dira, hemen Altsasuko festetako hasiera honetan, Altsasuko udaletxearen aurrean, eta peinak kale jiran joan dira txarangaren doinuan. Altsasuko peinak elkartea 4 peinek osatzen dute, Altsasuko gazteak, blusa gorria, ajolabaiko blusa berdea, mutiko txikiak kuadradun gorri eta txuria, eta lagunonak beltza. Eta aurtengo pankartan, beti bezala, aldarrikapen ugari, HTaren kontra, Palestinaren alde, eta aurten lan istripuan hildako peinakideari omenaldia agertzen da ere besteak beste peinetako pankarta honetan. Eta aurten, urte berezia da mutiko txikiak peinaren dako, 50 urte betetzen dituelako, eta urte horrena etzi ospatuko dute. Ostiralean, goizean goiz, aterako dira kale jiran, ondoren amaiketakoa, bazkaria, kale jira gehiago, eta abar izanen dute adin guztietako gorri eta txuri kuadradun blusakoek.
Eta duela 10 urte kalezkale peña sortu zuten, blusa urdina darmatenak. Urte hurrena ospatzearekin batera, aurten ereserkia mustuko dute, eta jakin nahi baduzue nola eta zergatik sortu zen peña, aurreko ostiralean publikatutako Guaixe astekarian eta dagoeneko webgunean peñakidei egindako elkarrizketa irakurgai duzue. Eta aurten ere ospakizunean dago festaro gure gaurko lagunak, zorionak eta eskerrik asko festak etxetara eramateagatik, eta beste urteurren bat, Altsasuko erraldoien konpartsarena, duela 2 urte mustu zituzten azkenengo erraldoiak, momotxorroa eta sorgina, aurretik kinta neska eta kinta mutila mustu zituzten, eta dagoeneko 4 erraldoiek osatzen dute konpartsa. Esan bezala kintoak, momotxorroa eta sorgina Altsasuko oinatarietako pertsonaiak. Hasi dira Altsasuko festak, eta hemen altsasuar batekin, eguerdion, zer moduz? Ondo. Zer moduz hasi dira festak? Betiko lez, umeekin korrika eta presaka txurizko arropa jazten, eta ezin ailegau geha, gero hemen komerik buru ondita erraldoiekin, eta, baina, ja lehertzen danen dana, ez dakiz zergatik, dana usatu egiten deu, eta jartzen gara ja, parranda giron. Orduan aldatu dira azken urtetan festak bizitzeko modua, ez? Dudik ez izan, Oain ja gaude goraren preso edo, esatengo litzateken modun. Hala ere, beti batzen dugu tarteren bat, ez zerbait egiteko, pidata pixka bat egiteko. Eta txupinazoa nolakoa izan da, nola bizi izan duzu? Azkenengo urtetakoa unkigarriena, ez? Azkenean Palestinaren egoera dela eta, horako ikutu bat eukitzek, netzako dauka bere garrantzia, eta, igual ekimen xume bada, baina, hemen azkenean Altsasuar guztiok, elkartu gara eta entzun dugu, eta polita, eta gero ere ahaztu gabe, represio fasistak gure herrian egindakoa ere, ez? Tamalez, eundaka lagun bukatu zuten errepidetan eta odoluztuta, ez? Fasismoen represioa dela eta hori ere, mantentzea memoria hori importantea da, berriro ere zerripikatzeko, ze badator. Eta orain zer egingo duzu, edo aurrekin egon, eta parrandarako tartea egongo da, edo ez? Tragoak hartu eta tartekatu ere burua handia pixka saiesten, erraldoiekin pixka bat antzagin, eta batez ere giroaz gozatu. Eskerrik asko eta ongi pasa. Opa, larrasmia! Esan bezala, hasi dira Altsasuko festak, hemen zer egiteko handia dago, esan. Hasi dira Altsasuko festak, memoria eta Palestinaren aldeko mezuarekin,
Dagoeneko kale jirana dira txarangak eta peinak, baita buru handiak eta erraldoiak ere, eta sakana kantu zen emanaldia hasiko da laizter, eta horrela izanen da igandera arte, musika, parranda, festa, jatekoa, familiarekin, lagunekin, zer egiteko izango da hemen Altsasun, eta agurtu baino lehen gogoratu, festak berdintasunean eta errespetuz bizi, ez dela berdintasun gunea bihar gure etxean izanen da, ongi pasatu gabe, eta aurten bereziki dagoeneko gurekin ez daudenak gogoan, musu bat zerura. Eskerrik asko gurekin txupinazoa jarritzagatik, ikustegatik, barkatu arazo teknikoak, baino gutxienez Altsasuko festen hasiera hau ikusteko aukera izan dugu. Eskerrik asko esan bezala, agur, ongi pasa eta gora Altsasuko festak. Da, bide berria eta ustekapean, pauso bat eman, eta batean hasi naiz gorrika. Aizea gogon aurpegian, malko bana begietan, helmugarik ez duen norabidean. Biharamunean pintxatzen, zeruan izari eskorrak daude, desio bat buruan, bizitza berri bat, mundu berri bat. Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max Barne hilean 59 euro ordainduta. Kontratatu 17 dendetan eta euskaltel.eusen. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Hemen dago Nafarroa. Hori da gure leloa. Eta era berean, eskaintzen dugunaren kalitatea gure zigilua daraman produktu bakoitzean bakarrik ez dagoela adierazteko modua. Kalitatea lurrean dago, kliman eta pertsonetan. Baina baita ikusten ez den horretan guztian ere, tradizio partekatuan, eguneroko lanean, ilusioan, egiten duguna ona egoteaz gain ongi dagoela jakitean. Eta gure herriei eta gure jendeari laguntzen diela. Horregatik hemen gaude eta onena ematen dugu zuk gu hor eduki nahi izateko. Zure etxean. Aukeratu Reino Gourmet. Aukeratu Nafar kalitatea. Euskara eroso bizitzeko. Siempre que te pregunto. Aita,
Arraina freskoa da begiak distiratsu baditu edo nola zen hori? Ze laranja kolor izan behar du azenario fresko batek. Badakizu nola egiaztatu arrautza bat fresko dagoen? Ondoratu egin behar dala ez? Estás perdiendo el tiempo pensando. Baina zenbat egin behar du karraska? Karraska gehiago egiten du? Freskoa da, zalantzari gabe. Gogorarazten dizuk BM supermerkatuetan gure produktuak beti direla freskoak. Freskoen hautaketarik onen eskaintzeko Konpromisoa daukagu. zu zaintzeko. BM supermerkatuak, freskoa, gurea. Esnebrik honen atzean gu gaude, Kaikuko abeltzain familiak. Belaunaldi asko daramatzagu gure begiak eta gure ingurunea zaintzen ekoizpen jasangarriko esne honena biltzeko. Tradizioa eta teknologia uztartuz. Sartu gure webgunean eta zugandik zein gertu gauden ikusiko duzu.